triangulo batetik begira dugun begi horrek. Betirako zigortu nahi izan zuen Prometeoa Izagirre. Eta hortaz, etxea itokin izbete zion. Arez geroztik horari da Prometeo, ontziak epintzen eta ustutzen etengabe. Itokin bat kontrolpean duen, beste berri bat azaltzen zaio teiatu, zapai madariketu. Naiko da ezin gehiago eraman, noiz erukte egongoten aizon eblan. Jainkoa aski da bidali bihotza, jainkoa aski da bidali bihotza. Bat eskuten gau edo guna ze axola. Naizonela jainkoa aski da bi.